Euskal Herriko gozo, gozogile eta gozotegi onenen bilaketan Bilbon egingo du gaurko geldialdia Armintz Gorrotxategik. Gaurko abentura gastrokulturala izango da, bai horixe. Bilboko historiorik bitxienak ezagutuko ditugu gidari divertigarri batekin. Uretan jolasean arituko gara eta moda munduari ere bere tokia emango diogu. Bainoski garrantzitsuena ahaztu gabe, gozoak. Argentinako alfajorrak eta Japoniako motxiak egiten ikasiko dugu eta baita tradizionalagoak diren errezetak ere. Bilbon egonda, gurino pilak, palmerak eta kroasan erraldoiak ere ikusiko ditugu. Abisatuta zaudete, hurrengo ordubetean denetarik aurkeztuko dizuegu. Ezin duzu galdu. Armintz, has gaitezen. Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Bilboko gozotegien bila lanean hasi zaigu Armintz, eta topatu duen lehenengoak gozoa da benetan, izenetik hasita. Txaramel gozotegian egingo dugu lehenengo geldialdia. Bertan, Nagore dugu zain, bertako arduraduna eta sukaldaria. Nagorek bere ametsa bete du. 10 urterekin 10 laguntzen zion sukaldean, eta gaur egun bere gozotegi propioa dauka. Antzematen zaio bere saltzan dabilela. Esan genezake, etzaretela denda edo gozotegi historiko bat, duela urte gutxi edo hasi zaretelako, baina ja izena hartzen ari zarete, ezta? Noiz hasi zinaten? Hasi ginen, orain dela 9 urte, alde zaharreko dendarekin. Eta hau, ia 4 eta erdi. Ez gara klasikoak, baina, bueno, badeko geure trajektoria. Sandet izena hartzen ari zaretela, ze badakit, guen jeinen 25. urte hurrenean, enkargua, postrea, zuei egin zitutela, ez da? Hori da, egia da. Ze enkargu izan zen? Pilo bat tarta, eta geure espezialitatea hojaldrea denez, hojaldrezko pilo bat tarta eraman zituen. Ikusten ditugu hemen postre guztiak, zuen produktu ezberdinak, tradizionalak ezarete, ez da? Edo nola sailkatuko zenuen zen gastronomia? Badaude gozotegi tradizionalak pilo bat Bilbon, orduan geure oferta apurbet ezberdina da. Bakarrik dekogu tradizionala, Bilboko famatu bollo de mantequilla. Gurino pilla, ez da? Gurino pilla, hori da. Eta gero besteak, behitu, batez be hojaldrezko gauzak, milojak, palmerak, eta eta emetik, hemen zer daukagu hemen? Kopilak batez be, cinnamon rollak, rolak, eta, apurbet denetarik, kuki, desberdinak, croissant desberdinak ere bai, txokolatearekin, naturala, napolitana, eta tartar. Aizu, badakit, hemengo alfajoreak kriston fama dutela. Egie da. Egiten ditugu ziaia, ez egunero, baina, bai, eukiten dugu. Eta, egin aldugu nahi baduzu, ikusi aldugu zelan egiten diren. Badira errezetak sekretupean gordetzen dituzten gozotegiak. Txaramelen ordea, dena da gardena, obradorea bera ere, kristalezko pareta baten atzean daukate, bezeroak ikusteko moduan. Armintz ere erakusleio horren atzean sartuko da, alfajorrak egiteko. Hori ordea, gerosiago izango da, orain Bilboko gozotegirik mitikoenetako baten obradorean sartuko gara, La Suiza. Hemen, egunero, hiri osoan ezagunak diren gozo batzuk prestatzen dira, belaunaldiz, belaunaldi mantendu diren errezeten arabera. Isusko, bertan dugu zain. Isusko, lanean harrapatu zaitut. Hemen, bai, kroazan batzuk bukatzen. Eskua zikintzen, ez da? Bueno, zertzo bai. Zei, txura, benetan. Zei, ikusten dut dena, mimoz lan egiten duzuela, ez da? Garrantzia ematen diozu? Dana eskuz, bai. Eskuz lantzea gauzak bere garrantzia badauka, eta horrek emoten dau personalidade, ez da? Kontatuko zu, mesez, nola hasi zineten edo zure familia nola hasi zen dena?
Bueno, nik txikitatik ezagutu izan ditut nire gurasoak gozogintzan lan egiten. Guk Iturribide kalean hasi ginen, nire gurasoak bertan beste bazkide batekin zabaldu zuten gozotegi oso txikitxo bat, eta han bertan hasi ziren apurka-apurka, jendari ezagutzen gure gozogintzan, ez da? Eta hortik ja salto eman genuen Santutxura. Nire gurasoak zabaldu zuten Gernika gozotegia Karmelo kalean, hor Santutxun. Eta hor ja, hasi zan, benetan gure gozogintzan gure historia, ez da? Kontatu didazu duela 50 urte hasi zinatela ia, hori zure gurasoek, baina zu noiz hasi zinen? Nik hasi 2001 hasi nintzen, aitari bihotzeko emon zion, eta momentu hartan nik beste enpresa baten nengoen lan egiten, eta zer egin behar dugu. Kompromiso hori sentitzen zen duen, ez da? Hori da. Ez nun espero hemen bukatzea, baina, karo, ni gozogintzan bebai nire bizitzaren parte importante bat da. Azkenean hemen bukatu dugu. Zek sentitzen duzu gaur egun hemen aurkitzen zarenean eta horrelako obradore bat zure eskuan duzunean? Ez dakit, sentimenduak nahaztatzen dira, baina batik bat sentitzen dut, gurasoen legadoa hori mantentzeko gaitasun horrek izatea ardura handia da, eta sentitzen naz, nahiko eroso eta nahiko posik honetan jarraitzeko. Honetan jarraitza, ez dauzkazue badakit kruasanak bakarrik, baizik eta produktu asko. Joango gara dendara ikustea? Joan gaita, venga. Bazen. La Suiza gozotegiko obradorean maitasunez eta pazientziaz lan egiten ikusi ditugu. Benetako artisauak dira, pastel eta kroasan bakoitzean bihotza jartzen dutenak. Eta guk, orain, giro gozo horri jarraipena emateko, Jurgirekin batera motxiak egiten ikasi behar dugu. Zer diren motxiak? Jurgik, Ondori Botxo jatetxeko jabeak azalduko digu. Zer kozinatuko dugu? Kozinatu biduz motxizek. Motxiak, Bilboko postre tradizionala, ez da? Ez, Bilboko postre tradizionala Carolina, baina bueno. Zer dira motxiak? Motxiatia probete Japoniako postre tradizional bat. Zapore askotakoak aldiezen, marrukizkoak, mangozkoak, kokoskoak, nik guztoko handekotezen atie te matxanak. Asko ikusten die, brownies eiken gu batzuten, te berdiegaz, eta nik oso guzteko, eta apurrete garratza edo da, baina guzten bizatzu. Eta horretarako, zer egin behar dugu, nondik hasi bego dara? Nik karretzut ja, kanpoko masie ja enge, ez da? Honek deko urberoa, irin, glutinosoa, arrozana, gero, azukra purbet, eta te matxa. Dorden, engogune da, mikroguinien berotu, eta nazten joan. Ostra, ikusten dut daukela kriston tekstura, ez da, arraroa. Horroi da, glutinosoa, hori de kontu, Eta gero enbiu barruko parti, ez da? Kardote krema gazta, azukrea eta te matxa. Naztu biuz apurtxu bet, eta gero, dekoratzeko apurrete kardote gozo esni asiniko saltzatzu bet, eta koko kranbela eta kafe kranbela. Lehenengo eta beine, hori, gazta krema, enbiu naztu, azukrieraz eta te matxagaz. Bakit, pastel gintzen beti dana espaten dela probete oso... Dana pixukin izaten da normalian, Hemen ingo dugu... Apurtxe bete begire. Nik azukre askori ez den nahi, eta gero te matxare bai botako diogu hemen. Zuk esan, Zuzara hemen... Nazte apurtxe bete eta oin ikusiko berre zelako kolori edo hartzen dozkun. Oso ondo. Hori, gure jatetxin Ondori Botxon, postre tipiko bat edo izaten da, ez da? Asiako jateko haikin dugulez, apurret hori de gure estiloa. Eusko asiatikoa, esatetzen nik, ez da? Eusko asiatiko jatekoa, bai. Nik ernikarra izen da, baina, betin jotelan Bilbo aldien edo Areta aldien. Areta da, hemen Bizkaiko irudunen guni edo, da, betito esate ametik eiki lan. Eta, igual apurtxo tematxa gizau botatazuk, bai, kolore gizau hartzeko. Eta, azkenin sosizo batzuk deikustien horren lehenko Ondori Zakaia, monden hauen, da ziginen sosizo moduen, da eurek hasik ezinan apurbete negozio zela naheroan, ez da? Horre 26 urte dukin dauzen, eta da 28 ja Ondori Botxo montetako aukeri eukin hauen, ez da Aldezarrien barruen, baina, San Anton Zubize, tipoikoa da Bilbon, eta batez be garrantzitsuena, jatetxien nikoan dize dara, ez da, 60 personantzako, da niko hori guzina buen topeu. Eta 7 urtetan gero, joan Ondori indautzu, monte dugu, Bilboko erdialdien. Esti pinbierre arrutze guztizek sexta berdinean. Bori, nik uste da. Zer moduz ikusta dezu hau, Jurgi? A ver, proben biko apurrete, zelan dekon. Kolore poliñartu, Nire bai hemen dauket. Ia, goza dago, te matxas potente.
Ne gustatzen zaire bai, eh? Bai. Bueno, esan diazu bi jatetxe dituzula, Bueno, aurrera begira, beste bat irikitzeko asmoz edo? Bueno, a ver, eurra begide badekot mentien zeu zer. Zekernikene baserri deku, zantzut lehen, hori, hortue deku gure barazkitzek eta kontentan aden bitartien, kanpoko masa, hartuko dugu apurtxu bet, da honea zirinegaz, joan gara apur bet zatitzen, da gure oblea aiken. Eta bertan baserri zen iriteko lan chill-out bat edo jatetxe bat badekot esperantzie, baina bakarrik iritxe madaguen jein, bai idikonek egerniken, ostantzien ez. Zemuzko harrera izaten du, Euskaldunak edo hemengo jendiak asiartar sukaldeari. Nik uste dut oin lehen baino asko beto, ez da? Gentiek ja asko be buru irizagoa edo zabalagoa deko, ez da? Zer moduzko bezeroak izaten juzu, nolakoak dira? Gure normaleko bezeroak bilbotarrak, bilbotarrak, bizkaitarrak edo gipuzkoarrak edo arabarrak. Osa, normalien bertotik etortzen die, da turistek baina hori, oporratan dauzenien batez be frantzesak eta Kantabria, Katalunia, da, bueno, bai. Zer moduz ikusten dituzu? Ondo, nipe pingotzeiton nire apurtxu bet. Oso ondo? Vale, eta hori enbiguz, sakutsu estiloan edo, zarratu. Itxi, ez da? Bai, hori da. Enbiolan enrollo muduen, apurtxu bete... Hortxe... Barru betiek ez urtetako, ez da? Apurtxu betan ditxuek urtezkoe, baina, bueno. Jartzen diez. Buelta emango diogu, ez da? Bai, hori da. Apurtxu bet irine bota por sakaso. Aha. A ber, txementxe, zemuz da. Ondo, polillo. Oberena izango litzateke Japoniara jutea, ikastea. Japonian haue masi, eiken daue itzelesko jangiri gigantietan, da maiu itzelakaz, joaten da bat mugujuten, ikusita dauke, da bestik maioan jotetzo ganetik, da apurete hori espektakuloa da ikusteko, eta golpe horiek zertarako dira, hori masi ondo lantzeko. Hau zer da, azukra hutsa, ez da? Ez, haude arrozan irin glutinosoa. Kanpotik bota. Hau ere? Bai. Gure postrea kriston itxura hartzen ari da. Ja, falta zaigu ja, azken ikutua postreari, ez da? Azken ikutue. Bueno, ipingotzagu base muduen, koko kranbel apurtxu bet. Oso ondo? Gero, gure motxize ganetik ipini, bueno, ondo zarratu die, Niko ondo. Bai. Eta azken ikutu emongotzagu, esne gozoa edo, deritzo saltzatzu honegaz, ez da? Apur bete dekoretako. Ez zizu galdetu, baina errezeta honondik ateratzen duen? Japonian bertan probeta eta gero probak egin. Nik gogokin gelditu nahiz ja zuetaz gehiago ikasteko. Hemen ikan daukezu jatetxea hemen gertu? Itxasadarra segidute hortopeko jatetxi, itxasadarran alboaloan da. Bueno, gero joango gara, baina lehen da bizi, dastatuko dugu? Venga, probengo, saber, zan zen. Hau, bikaina. Dagoenean, bonbon. Hoixe, dagoenean bonbon. Hau da burua, Armintz. Hain harrituta geratu da errezetarekin, gure programaren leloa ere ahaztu egin duela. Dagoenean bonbon. Izan ere, hemen denetarik ikasten dugu. Bertako errezeta tradizionalak, modernoagoak eta baita jurgik esan duen moduan, errezeta eusko asiarrak ere. Ikasitakoak barneratzeko, atsedena emango diogu Armintzi eta gure itxurari erreparatzen jarriko gara. Horretarako, Junerekin daukagu hitzordua. Berak, Rebuela izeneko arropa zaharrak berrerabiltzeko proiektua jarri du martxan. Gozotegirako amantal berriak egiten lagunduko ote digu? Badakitzu eta zure lagunak Rebuela enpresa iriki duzuela, non arropa berrerabili eta birmoldatzen duzuen, ez da? Bai. Zein zareten eta nola sortu zenuten ideia? Bai, azkenien guk oindala urte bete juntau ginen bi irati dani, azkenin moda jasangarri da etikun inguruen interesagak genuen, orduan zeginen alkarre gazke genuen ideia partekatzen. Eta sortu zizkigun idea desberdin asko. Hasiera baten vintage presentzial bat itie, gero tailerra kustomizatzeko nun zuk erabiltzeztezun erropa batei bigarren bizi bat emateko, gero baita ere ikusita plastikuek behar zenbat aidan afektatzen gure planetan, da modan inguruen ze impactu handi daken, baita ere beste tailer bat sortu genuen, telasko poltzak diseinatziena. Gaur egungo gozogintzan, beste negozio askotan bezala, alorra asko izan behar dira kontuan arrakasta lortzeko, baita estetika eta uniformea ere. Beraz, ea zer aurkezten digun Junek. Baina orain, La Suiza gozotegiaren Bilboko dendara joango gara, egunero tradizioa eta irudia nola uztartzen dituzten ikusteko. Zer saltzen duzu hemen? Bueno, hemen betiko pastelak.
oso klasikoak gara berez, eta hemen saltzen den gauzak egunero egiten direzen gauzak direz. Gauero etortzen gara goizeko 5 aldera edo, eta hortik aurrera egin da egin. Zein esango zenuke dela zuen produktu izarra? Nik esango nuke gure bizkaitarren produktu oso garrantzitsua dela guriño pila. Berez, baitugu beste batzuk briotza, zein almendrozko korrasanak baditugu, oso ezaguna da bebai bizkaitarrentzat Karolina adibidez, baina guriño pila oso ezaguna da. Eta izena nondik dator? Suiza izena ez dakigu jatorria zergaiti, baina egia da Suiza bere momentuan zala, txokolate inguruan eta gozogintzaren inguruan oso izen referente bat zan, bai, hori da. Zuk esango zenuke gozogintzak espazio kulturala, sozialarekin zer ikusia dukala? Niretzat oso garrantzitsua zan. Momentu baten, jendea mesara jauten zan, eta igandero amamaren etzera bazkaltzea. Eta zein zan horre gehien edo gustokoen zituzten gauza, gure gozogintzaren inguruan dauzen pastelak eta horretzan zan olako sari bat. Eta niko batzen naiz, txikian nintzanetik, amunan etxea jute ginean beti, mesaren izan jute, baina amunan etxea bazkaltzea bai, eta bertan beti gozok izaten genitun pastelak, etxeko pastelak. Eta zu, hemendikan badakitu urte asko dara mazazula, hemen lanian eta horrela, obradorian, baina hemendikan kanpo nolako azara? Niri mendira teatzen diazu, eta mendiara eta horre oso posik egiten az ni menditik. Mendia esan da, nik ezagutzen toki bat, Artxanda, zuk ondo ezagutuko duzula hemen Bilbon eztan. Zeiru ez ezaizu, ara joaten malma gara, zerbait prestatzera. Primeran, oso ondo gustora. Zein ederra den La Suiza gozotegia, eta zein ugariak diren bertako produktu artisauak. Pastel, croissant eta beste gozoetako bakoitza, benetako eskulan bat da. Orain berriz, txaramel gozotegira itzuliko gara, Nagorek hitzeman dizkigun alfajorrak egitera. Alfajore asko egiten dituzu zuek? Bueno, bai, egiten dugu, saltzen dira asko. Eta horretarako zer behar dugu? Baitu, hemen daude osagai guztiak, gurina, alde batetik, oso alde batetik, gero azukrea, izan behar da, azukrea glas. Hori da. Gero, gorringoak, eta hemen nahaztu dugu gorringoak, limoi azalarekin, eta brandi apur batekin, hori da, tokea. Oso ondo. Eta irinak lebadura, apurtxu bet, eta maizena. Egiten da masa gaietak egiteko. Gero barruen sartzen da dulce de leche. Nahaztu egingo dugu lehenango gurina, azukrarekin, bale? Bi denda, bi obradore. Bai. Eta zu, non egoten zara gehiago? Han, hemen, nola organizatzen zara? Leku guztietan eta inon, saiatzen naz, bietan egotea. Pero bitartean ja gurina azukre hautsarekin hasten joango gara, Nagore. Eta zuri nondik datorkizu gozogintzako grina? Esateko Armintz ez nago ziur, baina nik usteet nire ama sukaldaria zerako, sukaldari profesionala zen. Jatetxe bat zituzten bera eta nire. Jatetxe bat izan zuen? Eta nola itzen zen? Bueno, hemen ondoan, Klub Deportiboan, Bilboko Klub Deportiboan izan zen bat. Eta esan didate, psikologia ikasi zenuela, ez da? Egie da, orain dela pilo bat urte, lan egin nuen 4 urte, eta gero ja erabaki nuen, nire kabuz ipintzea zehozer, gozotegi bat, edo denda bat, eta bueno, hemen gaude. Orain gorringoak bota dizkiogu, eta ja azkeneko pausua falta zaiguna da, irina botatzea, ez da? Irina normala, lebadura apur batekin, lebadura edo impulsor, eta maizena ere bai. Eta errezetan ondikan atera duzue? Ez naz akordetan oso ondo, baina nik uste, orain dela pilo bat urte ezagutu nuela argentino bat sukaldari bat, eta berak eman zidala, errezeta. Eta gero igual probak batzuk egin dituguz, eta ja geurea da. Honekin geratu zarete, ez da? Beste alfajor mota bat dago, apurbet ezberdina dala, Andaluzian egiten dala, eta gero hau oso tradizionala da Argentina eta Uruguai, eta Txilen ere bai. Gozogintza nork irakatsi dizu? Non ikasi duzu? Joan nintzen Alicantera gozogintza ikastera. Alicantera, Bai, Paco Torreblancarekin oso famatua da. Orain dela 10 urte, 11 urte ara joan nintzen. Eta gero pilo bat kurtso egin ditut. Bueno, pixkanaka, irina guzia bota diogu ja gure gurina, azukre eta gorringoari. Eta behin dana butata, martxa eman da, amaituta, ez da? Hori da.
Gure hori zati bat ja atera dugu makinatikan, eta orain ze, estiratuko dugu? Estiratu behar da, hori da. Irina pixka bat botako dut, mai gainera. Eguna orain da zabaldu, pixka bat. Eta gero beharko genuko molden bat edo, ez, zatiak ateratzeko. Bai, hemen daukagu. Ea forma hartzen dijoa. Bai. Beitu, horrela oso erraza da. Mentxe ateratzen da, gurea, oso ondo. Ba, bida, gure alfajoreak ja martxan dijoaz, orain egin behar dena da, labean sartu ez da? Hori da, bandeja batean ipini eta labera. Zeu saian ahore, ja labetikan atera dira. Badaude iaia prest. Dulce de lechea sartu barruen, eta gero ja kokoa purbet ipini kanpotik. Hemen dekogu dulce de leche. Bai. A ver, horrela. Kantitate ona, Está, deixente. Desente, hori da. Oso ondo. Hau, horrela. Tapa jarriko diogu, oso ondo. Eta truko bat, Ados, ezaz, zein da zuen trukua? polite geratzeko da horrela egitea. Beraz, kokoa geratzen da dana kanpotik eta, bueno, itxura askoz politagoa izaten da, beitu. Horrela. Bai, ze itxurazkoa. Hori da. Eskerrak, psikologia utzi zenuela eta gozo bintzan sartu zinala, Uste ja zure tokia aurkitu duzula hemen. Bai. Eta frogatzeko, dastatu egin behar dugu. Zer iruditzen? Hombre, noski baietz. Baina dastatu aurretikan, guk gure banderatxoa jartzen diogu. Politxa, ez da? Oso polite, oso originala, benetan baietz. Ba, bueno, hortxe, politx. Eta nik... Pegamento bai, piniko dozu. Pegamento naturala jarriko dio. Pegamento naturala, bai. Gure txokolatina jartzeko. Dagoenean, bonbon. Bastatzera? Venga, a ber zelan dauden alfajor hauek. Jin. Topa! Armintzek sorpresa aurpegia jarri du alfajorra jandakoan. Ederra egongo zela zalantza ote zuen ala. Nik behintzat, errez eta ikusita, banekien mundiala egongo zela. Nagorek aipatu du Argentinan, Uruguain eta Txilen ezagunak direla alfajorrak, baina orain baita Bilbon ere. Bejon deizuela! Eta ikasten segitu nahi dugunez, gure sukaldari eusko asiarraren gana itzuliko gara. Motxiak egiten aritu ondoren, bere jatetxea bisitatuko dugu. Ondori Botxo. Ondori hitza nondik datorre? Asiarra ematen du, baina nondik datorre? Ondori hitza datorre Japoniatik. Ondori berbiek esango dugu Japoniarra ez oiarra. Japonian daue bolako kondaira bat oso ospetsue, bertan, da Japonian arribari geratu ziren, eta esaten daue, oiarran kantu egaz, argizio eta piztu zala, eta orduen euretzako oiarra da Japonian oso berezize da. Da orduen, berbiek ganera entzutien, emoten dagoela zaporte euskaldune da dela, bueno, hau berbi oso ondo dau. Eta zer eskaintzen duzu hemen? Pintxo barrie, tabernia badeku, ikustezu muduen, gero jatetxien bertan, hemen atzeko partien dekune, badeku eguneko menue, dastaketa menue, eta gero, apurubete pikoteoko kartatxu, ez da, apurubete rasinoak eta holan. Apurubete, normalien, hemen aldezarrien bakizu turistak eta egoten dielez, gizau dia apurubete jateko informala edo eiteko, eta, bueno, gero bertoko jentintzako, hori bai, dastaketa menue, eta astelentik barikure, eguneko menue, bai. Ze sukalde mota daukazu? Da, asiar euskalduna... Bueno, lehenengo hasi niken Japoniar euskalduna eiken. Ez da, sushi kontuen, lehenengo hotel igeretzen damen beste errekin, beste alboan Happy Riverren, horra egin ondorigaz, ondori zakaia esan lehenengoa. Eta horra apurbe doa sushi eiken, nire estilora, apurbe euskal estilora. Baina ja apurbe gogaituten hau sushi egaz, da orden zan hemen, bueno, ze urrengo zegu otein, dastaketa menuek eta holan, baina Asiako erara. Orduan apurbe Japoniako kontue alde batera etxin hauen, inoiz pintxeot, ez da, baina, sushi eta horan, baina, bueno, apurbe englobatu Asiako jatekoa, gure jatekoa, agaz, ez da, igual gure plater famatu bet zeine, guztena, dinsumerara ipinitxe, da orduen, bueno, bertako geuzek eta bertakoak bateratzen saiatzen, az. Gernikarra izan da, nola bururatu zitzaizun, Japoniar gastronomian hastia? Izin zan apurbete kasualidadia, ez da, dituztien hori, igeretxo hotelera joateko, bertan bigarren sukalde buru aritzeko, eta bertan ikesteko apurbete Japoniar jatekoa, eta gero bortik ja zeaten guztetan neuri, eta
hoteleko jaubiep bialdu nauen praktiketara kabuki jatetxera, Madrilera, Michelin izarra deko, da handik bueltan Japoniara joan iken. Da gero hortik aurrera, Tailandera joan da nau, da, oingo uden edo urrengoan badekot gogoaz, Malasia, Indonesia, apurbete Asia erdialdie setzi, ez da, gure jatekoa angoa dalez apurbet, bueno. Lehen oso gustora egon gara motxiak prestatzen, baina horretaz gain, ze postre gehiago egiten dituzu hemen? Betu, oin momentuen dastaketa menuen motxiz ez gain dekuz doraiakizek. Bakizu horrek doramunek jate bazen doraiakizek, Babarrunez daudela, ez da? Barruan? Babarrunez ez dute zeiken. Hori, zutinezu hanko, hori babarrune dultzi edo gozoa dana, baina, hemen egentire hori bai, emotetzela apurbet bilurre, da, gura bate txokolati erabili, edo holako apurbete geuse normaltxo bat. Da, gero eguneko menuen egin pintzen guz postrik, bai apurbete normaltxo batzuten, ez da? Batzuten ez, batzuten bai, saiatzen az, apurbete asiarak izau joten gozogintzen. Ikusi dut hemen postre asko dauzkezuela, ezberdin ugari, baina nik asko daukat ikasteko, hori urrengo batean izan beharko du, gaur ja presakin nagoil eta hemendik anjun behar dut eta. Jurgik Asia aldera joan nahi duela bertako gastronomia gehiago ezagutzeko? Plan ona iruditzen zait, dagonean bonboneko urrengo denboraldia bertan egin genezake. Bidaiatuz eta Doraemonen doraiakiak janez. Armintz, lagun interesgarriak aurkitzen dituzu, bai horixe. Beste adiskide batengana itzuliko gara. Junek arropa zaharra berrerabiltzeko duten proiektua erakutsiko digu. Ikus dezagun, ea Armintz, zeinen fashion jartzen zaigun. Barrebuelako familia ia guztia gaude, ezta? Zu irati izango zara, beste irati falta da, baina, ja bi partaidetza, eta zer prestatu dugu hemen? Bueno, azkenien hemen ikuste duen bezala hau da zuen programako logue. Ja, ze politxa, ze ondo. Bai, orduan oin zuri iti etokatzezazu, así que... Nahi utziko diazue hau egiten? Bai, klaro. Fiskal lagunduko izugu. Zuek eksplikatu zer egin beharreten eta ni hasiko naiz. A ber, nondikan hasiko naiz? Bai, lehenengo igual arkatzaki ningo deu diseinue, dala garrantzitsuena. Hau ibiltziela ikeu baitare, pixkat formak erreiztasunekin margotu alizeteko. Regla modun, ez da? Hori da, ez da deu. Gero bana baldin bazu letrak idatziko ditugu, eta geroia pintatzen hasiko gea. Nik esan behar dizet, txikian itzanen bai, margotzeko klaseta eta juten itzala, Ja, galdu dut. Ja, urte asko ni joa ez detela margotzen, baina, bueno, ni saiatuko naiz behintzat, desentea ateatzen. Bai, klaro. Ere ikusten ditut hemen margo asko eta horrela ditugula, garrantzia ematen diozue margoei? Bai, guk bai, ze iruditzezago azkenin, guk igual erosteitugun adi, kolore basikuek, ze gero badakigu, nahazketakin da, sortzie laikela, igual, nahi deun koloria. Orduan eukitzaitugu kolore basiko batzuk, gero pixkat tono pastelo dien batzuk sartu iteitugu, ze iruditzezago kontrasteako eta asko sobeto geratzeiela. Eta gero gu garrantzia ondile ematei jau, pintura txurilei eukitzie. Ze azkenin txurile eukitan nahazketan akitila izkeu, eta kolore gehienak txurilen arira lortzeitugu, hazi que... Non ikasi zenuten zuek margotzea edo diseinuak egitea? Hori dena nondikan ateratzen zuen? Bueno... Dena improvisatu da? Bai, guk askotan ite duna da Pinterest taulako aplikazioetan sartu, eta hortiken, gustatez askigun gauzak eta gordetzen jutega, orduan hartara inspirazioe sortze zaigu. Eta gero guk askotan, taierreta etortzen jendin batzutan oso galduta egotea, ez dakilako igual ze diseine. Orduan azkenik guke erreztasunek emati lortze deu, eta nik usteet jendi oso gustatzen zala. Tailerrak ematen dituzuela esan duzu, ze jendeari edo ze bezero izaten dituzue? Hasieran... 25. Hori da, hasieran etortzen hasi zin 25 urte inguruko neskak gehien bat izetei tailerra etortzeienak. Eta geroia baitare implementa genuen tailer pribau ekitia. Orduan ja hor pixkat edade ezberdinek sartzen eotei, baina normalin tailerreta etortzez askeguna die 20-25 bitarteko neska gehienak. Ez dizu ez galdetu, baina Rebuela izena nondik handator? Bueno, guk azkenin, klarugak egenula Vinted aplikazioko V hori oso bizuala dela. Orduan pentsa genuen, zerbait V dakena. Orduan esan genuen, ingo deu jarri Rebuela dala hegaldi direkto bat moda jasangarriera.
Bueno, ni ja hemen, zen mozu ikuste dira zuen? Ondo, jo, Nik uste neto hain zaiena gelditzen zaitela, ez da? Dala margotzea. Vale? Irutze bazazu urdinetik enaziko gea? Venga, bazen, ni ja honekin ja amaitu dut. Bale. Hauxe urdina ez da? Bai, hori da. Vale, orduan pintatzeko, Gu normalin rekomendatze duguna da kartoia hau azpinean kartoia jartzea. azpitikan. Bai, hori da. Honen azpian jarriko dut. Hori da. Agian Nabazu zen, pixkat no? lagundu ite izut. Venga, zuek lagundu, hemen desente dauket eta, Lan Bai. desente dauket. Bai. Pero kasu honetan amantala egingo dugu, baina honetaz gain, arropa gehiago berri erabiltzen dituzue? Bai, hori da, azkenin guk gure tailerretan normalin diseinatzen ditugunak Bai. die telazko poltzak, eta gero baitare bakoitzek ekartzeu erabiltze ez duen arropa bat, izetilaike kamisetak, praka batzuk, bolso bat edo zer gauza, eta gero guk diseinaite ditugu. Eta hemendikan aurrerantzera nola ikusten duzue proiektua? Nahi dio pixkat beste enfoke bat eman egile esan da. Oin pentsatzen egon ginen, eta baita ere detekta deun arazo bat da, jendiek ez dakoela denbora asko, igual gure tailerreta etortzeko. Orduan, pentsa deuna da hortiken produktu bat sortzia. Nun azkenin produktu hortan etortzea kit guztile, bazuk etxien diseina hau alizeteko, eta gero bakoitzek diseinako zuen, etxien, beak denbori dakenien, inungo presai gabe. Ikusten dut hementxe ja, bat bukatuta duzuela, utziko didazue zure amantala probatzen, ze kriston politxe dago, neri hau ez dit denbora ematen bukatzeko. Bai. A ber, zer moduz geratzen zaiten? Perfecto. Ondo, ez da? Bueno, hau bai politxa. Hau bai erabiliko detela. Zuretzat. Armintz bai pikaroa. Ez omen dauka denborarik amantala bukatzeko. Ez ote da izango ez dela oso abila margotzen eta Junek eta Iratik egin dioten amantala eraman nahi zuela? Azkarra behintzat bada, bere amantala lortu baitu. Izuzkoren ustez, gurin opilak dira Bilboko gozogintzaren altxorra handienetako bat. Eta guk, Artxandan, prest dugu jada maila Izuzkorekin batera, gurin opilak prestatzeko. Momentua iritsi da. Momentu bereziena, gogoa nuen, gurin opila nola kozinatzen den ikasiko dugu gaur. Hemen gaude Artxandan kriston parejarekin, Bilbo osoa ikusten dena, eta konta eguzu, nondik hasi behar dugun? Vale, gurin opila ez dauka inungo misteriorik, edozein tokitan topatu ditzazkegun osagaiak ditu, esne alde batetik, arrautzak, gurina, noski, gurin opila dala, gatza, azukrea, legamia, eta irina. Eta egin behar duena, lehenengo gauza da nahaztatu. Likidoak direzenak, hasiko direz, lehenengoak izaten ez da. Horregaitik, lehenengo esnea bota beharko diogu. Nik botatzen joango naiz. Horretarako makina hau ekarri dugu, ez da? Hori da. Oso ondo, Amerikan. Barrura, alde batetikan. Arrautzak. Bestetikan arrautzak. Oso ondo. Azukrea. Eta azukrea putxo bat. Bai. Venga. Dana barrura. Makina martzan jartzen dugu. Oso ondo. Nahaztatzeko osagaiak. Vale. Beraz, osagai likidoak ja alde batetikan bertan ditugu. Bai. Eta gehituko nioke apurka irinarekin hasiko ginateke. Ados. Gehitzen diogu irina. Hau, irina ze izaten da normalen? Indartsua, izan behar da. Vale. Ni bitarten hemen irina osoa botatzen joango naiz, nahasten dijoan bitartean, Izuzko. Zuk badakizu nondik handatorren gurin opilaren historia edo nondikan, edo zergatik handen hain famatua hemen Bilbon? Hauek Bilbon eta Bizkaian esango genuke. Batik bat Bilbon eta Bizkaian, ez dugulako ezagutzen, eta saiatu izan direz, beste gozogintzan dabiltaten hain beste, saiatu direz, bai Gipuzkoan, Gasteizen, Araba inguruan eta, baina ez du izan inungo arrakastarik. Ez da asko ikusten ez da, hemendikan kanpo. Eta kulturalki gure produktu izan da. Eta hau ez izan Suiza izeneko kafetegi baten. Hauek ez ziren bi anai, Suizatik eta horretakoak. Ez Suiza zuen den da, ez da? Ez, bi Suizar, ez da? Han arrakasta zeukan suizoa egiten zuten. Gaur egun gu bezaltzen duguna. Suizoa ezberdintasuna gurin opilarekin ez daukala gurinik erdian. Eta han bertan gozogintzan ibiltzen ziren pertsonak ikusi zuten zenolako arrakasta zeukan suizo honek. Eta ziren bebai, euren gozotegietan egiten. Eta ze gertatu da, honek baten batek asmatu zula olako gurin krema bat egitea,
eta barruan sartzea. Eta hor hasi izan guriño pila. Egia esan, gurinean hastu balma diozu, edo zer gauzari, ez? Hobeto gelitzen da. Ordu nik uste, suizoa, baino, deixente hobea da, hola. Askoz hobea, bai. Zuide bai gehiago gustatzen zaizu? Askoz begeia, eta gauza hor dauz almentak, suizoa ia gero eta gitxeo egiten dela, eta zuzula ikusten gozogintzan, eta guriño pila asko ikusten dela, eta dela oso preziatua gure gozogintzan. Hone ja, gutxu gora bera ikusten dugu nola nastuta dagoen likido guztiak eta irinak, ze faltako ditzaioke? Botako genioke gatzapur bat. Ados. Vale? Gatzak azkenen ematen diona da, zapore gehiago osagai guztiak, ez da? Hori da, askotan gurinak behar dau gatzapur bat, galletak eititugunean, edo guriño pila bebai emoten diolako orako gurinari indar gehiago emoten dio. Nahiko. Eta orain hasiko ginateke gurina gehitzen. Vale. Ikusten dugu, errezeta, errexea dala, ondoren dator zailtasuna, ez da? Hori da, gauza da, gero, behin osagai guztiak gehitzen dizkiosunen eta, ore bat sortzen dala hor, eta ore horrek behar dauela bere denbora, fermentazio denborak oso importanteak direz. Honetan, denbora emon behar zaio. Gero eta denbora gehiago emoten dizunen, gero eta guriño pila, hobeago bat lortzen duzu. Iruditzen zaizu, botatzen balma diogu legamia? Botatzen diogu, bai. Venga, pixkanaka botako diogu. Eta zuk, non ikaso duzu hau denaz? Esan diazu, unibertsitatean ikasi zenuela, ez da? Baina gozogintza ikasi duzu, klasek eman ditzezu, zein izan da zure maisua? Nik gurasoi ikusten, eta gero lankideak, baina argi dago, horretarako bebai eskua behar duzula. Eskua eta pasioa esaten dugu normalean. Bai, argi dago, gauzak gustora egiten maituzu, gauzak ondo atatzen dira. Bueno, orea ja ondo nahastuta, prest daukagu hemen, hurrengo pausua zein izango litzateke? Hasi beharko ginateke zatitzen. Ados? Orea harin zatitu behar dugu, 70 gramotako aleetan, eta saiatu behar gara ez hartzitzen, ze oso importantea da, hau, forma emotea, hartzitu egiten baderinago, ezin dugu orea forma ondo emon. Guriño pila teatzen dugunean, orea teatzen dugunean, jende guztia etortzen dago gana, hurbiltzen direz mai baten, eta danon artean forma emoten diogu guriño pilari. Bandeja horiek, fermentadora sartzen dugu, eta hor, hasten da prozesua. Eta polita izaten da bebai, norberak beretzean saiatzea, umeekin, eta umeak badituzuta, olako gauzak bebai ekintza hauek egitea eta ikustea ze zailtasunak dituen, baina ze polita dan eta ibiltea niri asko gustatzen eta bebai. Oso gustoko ditut jasotzea beste konfitero batzuetatik bebai, ez da? Ezberdintasunak baditu konfiteroen artean. Beren artean, ez dira errepikatzen errezetak, ez da? Bueno, hori bebai polita da. Polita da, ze joan alzara daztatzen bakoitzaren guriño pila eta zure zailkapena izan dezakezu hor Bilbo aldean, Zin Bizkai aldean. Irutza gure mazai zu, hauek bandejan jarriko ditugu, labera joan aurretikan fermentazio hori pasa beharko du, zenbat denbora gutxi gora bera, zenbat temperatura? 185 esetasunarekin eta 38 gradu ingurun. Eta normalean labeak garrantzi handia dauka. Guretzat honena izaten da modularrak direnak. Lurretikan ematea ez da, bero horrek eragina bebai badauka eta guk behintzat lan ikusten dugu gure guriño piletan. Eraz, orain etxean ikusten ari direnak, labea nola jarri behar dute? Etxean nahi dutena nahikoa saiatzearekin, bereien erara. Nik esango nuke jendeari saiatu behar direla etxean egiten, eta gauza polita dela, ikustea ze zailtasunak dituen, eta gauzak hoberun joan behar dira. Beraz, iruditze balen mazaizu hauek, fermentatu eta labera sortuko. Oso, no? Bai. Labetikan atera dira, eta orain prozesu garrantzitsua. Gurina jartzea, ezta? Nola egiten duzu gurina krema hau? Bueno, gurin krema guk normalean egitetuena da, azukrea, arrautzapur bat, eta gurina. Eta horrekin nahikoa. Ega da batzuk ere likor puntxu bate bat? Emoten diote, da beste batzuk laranja zaporea, baina guretzaten nahiago dugu gurine zapore izatea. Eta egia da, esan behar dugula, arrautza jarri dugula gainetikan, eta azukrea. Hau dena labera sartu aurretik ez da? Hori da. Honet toke emoten dio azkenean guriño pilari, eta beti bokatzen dugu normalean azukrearekin gainetik. Orain bai, momentu aia iritsi da dastatzeko. Badakizu nola esaten duen esaera zaharrak ez da? Dagoenean, bonbon. Ez dagoenean egon. Zer daude, lau bakarrik? Ni hemen gehiago nahi ditute. Bueno, den da natuko gehiago, ez da? Berriro pasako beha. Oso ondo.
Zein itxura ona duten gurin opilek. Mesedez, ezin didazue bat bidali? Armintz, nola gozatzen ari zaren, ez duzu atsedenik hartzen mutila, eta gainera orain, Patxes gozotegia ezagutuko duzu. Bertan, Ainoa dugu harrera egiten, 19 urte besterik ez ditu, eta dagoeneko 5 urte daramatza bertan lanean. Adi, etorkizuneko gozogile handi baten aurrean egon gaitezke eta. Gozogintzan normalean oso garrantzitsua da ere organizazioa, bakoitzak egiten duen lana. Bai. Zure kasuan, zertan egiten duzu lan? Nire lana beti izan da kroasanak egin. Netan danak kriston itxura dauke, baina zein esango zenuke dela zuen postre tradizionalena edo izarra? Izarra, kroasanak eta palmerak. Eta orain dauzkagu 10 zapore desberdinak. 10? Bai. Ze zapore dituzu, Oreoskoa, pistatzezkoa, ferreroskoa, lotusena. Gehien saltzen dana? Pistatxo. Pistatxo, bai. Urte hauetan kriston buma egon dala pistatxoarekin, gozotegi guztietan ikusten da orain. Dago Toki guztietan dago, toki guztietan, bai. Zuri gehien gustatzen zaizuna, zein da? Niri, Oreo. Esan didate ere, hauek ez direla zuen tamaina bakarra, ez da? Dauzkago handiak. Zer da handiak? Handiena, txapa hau... Txapa guztiak bezala? Osea, bai. Hori da Bilboko jendiaren zaten, ezta? Hori zema pertsonantzako da horrelako palmera erraldoi bat? 20 pertsonantzako palmera bakarra. Pasatu zaigu pertsona bat, hartu zuen palmeroi bat, 5 pertsonentzako. 5 pertsonentzako? Bai. Nik ezagutzen ditut lagunak, segure aski 5 artean jateko gai direla. Ziur aski bai, ere ikusi dut, croissant erraldoiak ere egiten dituzuela. Bai, ditu croissant erraldoiak, baina da enkargozkoa. Croissant erraldoiak, palmera erraldoiak, nori bururatzen zaizkio ideia hauek? Alejandrori. Zein da Alejandro? Gure jabea. Oso txikitatik gustatu zitzaion asko gozogintzaren mundua, bere amaren partez. Eta noizirik ez zenuten Patxes? Hasi zen bere aita 2017an. Eta gero, urte bat geroago sartu zen Alejandro. Gero ikusi dut garrantzi handia ematen diozuela sare sozialeteri, ez da? Orain da oso garrantzitsua ikusten duguna sare sozialetan. Eta horregatikan bezero asko ekartzen dituzu, ez da? Bai. Zer da gehien eskatzen dutena? Gaztazko kroasana. Gaztazko kroasana? Bai, ezke gorria da eta... Ni hemendikan ezin ez joan errezeta hori ikasi gabe. Erakutsiko didazu nola egiten den? Hombre, claro. Zalantzarik ez dago Patxeseko gozoak begitik sartzen direla. Ikusgarriak eta erraldoiak dira. Orain, gazta tartazko kroasanak zaporez ere hain erraldoiak diren jakitea falta zaigu. Lehendabizi ordea, Armintzi beste erronka bat jarriko diogu. Kozinatu eta jandu. Turismoa egin du, eta baita moda mundua probatu ere. Kirola egitea besterik ez zaio falta. Horretarako, Bilbo Benturara bidali dugu Txominen gana. Ea, zein abileziarekin txunditzen gaituen bertan? Txomin, oso gustura nabil Bilbon, alde batetik bestera postre ezberdinak ezagutzen, baina gaur ez da postre bakarrik izango. Ona etorri naiz burua pixka bat garbitzera. Nik uste dut Bilboko lekurik lasaiena dela, buruak deskonektatuko du, janaria utzuko dugu alde batera, eta behin kirola egingo dugu. Bilboko Itxas Museoan, leku paregabean, zuetzako badaukat eskaintza bat. Esan didate, Ondarru arrazearela. Kami azpikoa gainera. Ona etorri nintzen, Bilbora, ikusi nuen zegoela esebez, eta ondarrutar batek, itxasoko pertsona batek, hemen errekan, ekintza egin behar. Zer eskaintzen duzu enpresan? Hemen dago pixka denetarik, gu pirauista gara, pirauan ibili gara beti, baina aparte piraua zeharkaldia, piraua ikastaroak, alokairuak eta bat, padel supa ere badaukago, bizikleta txangoak ere baditugu, eta gero big supa dira taula erraldoi batzu, taldeka joateko. Pixka denetarik, baina beti urarekin lotutako gauzak, bizikletak eduta. Nondik handatorkizu zuri kirol, ur kirol hauek egiteko grein hori? Azkenan ondartarra izan da beti txikitan ondartzan egoten ginen beti udaran, eta hor piraua batzu zeuden, hor sortu zen zaletasuna, ez beti hor ikusi, pirauan ibili. Eta zein dira zuen bezeroak? Pixka denetarik dago, azkenean multzo handiena daukana dira eskolak, ikastolak etortzen direnak, gero kuadriak, despedidak, familiak,
Gero turistak ere etortzen dira, baina ez da zenbaki baina handia. Gure unekotan igual euneko 10 du izango dira turistak. Eta urte guztian zehar daukezu irikita? Ez, moraldia martxoan hasten da eta urria bukaeran bukatzen da. Azkenean guk nahiago izango genuke urte guztian zehar lan egitea, baina erreka arriskutsua da neguan. Erreka menditia datorren ura oso hotza dator, orduan izan alditu 8-10 gradu. Eta aurrera begira, baduzue proiektu berriren bat buruan? Bai, badaukagu ja proiektu oso potente bat, eta da Bilbon ere bai, Artxanda inguruan, eta izango da parke aventura bat montatuko dugu bertan, gaina parke handia izango da, eta eskaintza ederrak izango ditu. Ja, hemen gaudela, piraguan edo kirolen bat probatu beharko dut, ezta? Bai, hemen gaudela, errekan gure lehen lana izan da beti, orduan aldageletara sartuko gara, aldatuko gara. Zer egin dezake? Ba, kaiak egingo dugu, piragua zer galditxo bat, ikusiko dugu Bilbo. Venga. Neguan, ura 8 gradutan egonda, arriskutsua izan daiteke ibaian sartzea, baina hotza hondirik egiten ez duenez, Armintz animatu da kaiakean ibiltzera. Berehala ikusiko dugu zer moduz moldatzen den arraunean gure Tolosarra. Hala ere, apustu egin beharko banu, kozinatzen hobeto arituko dela iruditzen zait. Goazen Ainoarekin Patxeseko gazta tartaz eginiko kroasanak prestatzera. Kruasan errezeta bat egingo dugu. Bai. Baino, are eta hobeago. Bai. Gaina gazta tartaz beteta, ezta? Bai. Egiteko masa behar dugu irina, azukrea, legamia, gatza eta urina. Eta, bueno, ura, bai. Bega, ardura hartuko duzu. Bai, aurrera. Hartu behar dugu irina. Irina, oso ondo. Eta dana bota. Beste aldetikan azukrea, ezta? Azukrea, bai. Legamia. Legami pizka bat. Zuri nork erakutsi zizun errezeta hau? Alejandro. Alejandro, bai. Hau haren errezeta da, eta, da, oberena da. Probatu dezun kruasaniko berena? Bai. Dudarik gabe. Dudarik gabe, bai. Lagunduko dizut nik honekin? Bai. Venga. Zer da gehien gustatzen zaizuna zuri? Niri gozogintza. Gozogintza? Bai. Patxesen duela 3 urte hasi zinen, nola aurkitu zen nuen gozotegia? Ba, nik egon naiz formazio basiko batean, eta han esan zidaten oso familiarrak zirela, eta asko gustatu zitzaidan ideia, eta han sartu nintzen. Zer moduz ikusten duzu ja horea? Jo, oso ondo. Oso ondo? Orain zer egin behar dugu, ja behin hori eginda? Hau, erreposatu behar dugu 15 minutu... Gutxo gora bera, 15 minutu. Eta... Urrengo pausua? Urrengo pausua da laminatu. Nola pasagara, egin dugun masatikan, plastoi honetara? Ba, hau da, masa eta gurinaren fusio bat. Ikusten da, hemen, Bai. hau da gurina eta hau da masa. Zenbat buelta eman dizkiozue? Ba, hau darama 3 buelta. 3 bakarrik, buelta. bai. Hemendik aterako ditugu triangelu zuzen batzuk. Ja, trianguloak mai gainean ditugu. Bai. Orain zer gertatzen da? Ta Forma orain, ematea? Forma ematea. Hau oso erreza da. Oso ondo? Pizkat hemen, egiten dugu pizkat pintza, Oso ondo? eta gero, Barrura dena. bai. Oso ondo. Nahiko erresa da, temperatura egokian balen badago gurina, bai. ezta? Kalean gaudenez asko urtzen da, eta... Gaur zailago, ezta? Bai, Gaur zailago. zailago. Noa, zenbat kruasan egiten dituzue astean gutxi gora bera? Ba, 1600... 1600? Bai. Anila probatzeko kinago, Venga, azkenekoa bukatuko dugu azkenekoarekin? Venga, bai. Fermentatu behar ditugu, 2 ordu, 30 gradutan... Gutxi gora bera, Gutxi gora 2 bera, ordu. Eta ondoren labera. Eta ondoren labera. 180, 15 minutu. Guk ja, baditugu ja. Labetikan aterata, hementxe bertan. Bai. Horrelaxe bakarrik, ja, kriston itxura daukate, Bai. eta jateko gogoa ematen du. Niri bai. Baina ez du jango horrela, baizik eta gazta krema sartuko diogu barruan, Bai. ezta? Gazta tartarena. Bai. Horretarako zer behar dugu? Ba, dekot hemen gaztaren krema, deko esnegaia, Bai? gazta eta azukrea. Eta Ondo. fruto gorrien mermelada bat. Dena prest, Bai, oso ondo. dena prest. Eta orain, zulo bat egin behar dugu, eta gaztaren krema Sartu. sartu, bai. Uf, ze itxura dauken. Bai, bai. Noa, ze itxura dauken. Bai, eta orain, frutu gorrien Fruitu krema gorriak. bat. Ida? Eta orain, Aha. egin behar dugu greka bat. Zer da greka bat? Ba, dekorazio pizka bat ederrago geratzeko. Gutxi ez bazuen, Egin pixka bat gehiago. Gehiago. Oso ondo. Eta orain, Gehiago falta da? bai, Zer falta zaigu? daukagu gaieta,
eta mugurdiak. Mugurdi lehorrak dira hauek. Bai. Oso ondo. Gainetik jarri behar dugu, pizka bat. Gaieta pixka bat. Eta hau pizkatxo bat, Horrela. Ederra, benetan. Utziko diazu nein ere egiten, nik hau beteko dut. Nabari da, Armintz ederki gozatzen ari dela. Bere lehenengo aldia dela dirudi. Berak ere probatu nahi du kroasanak gazta tartaz betetzea. Egia esan, biak moldatu dira bikain eta itxura ezin hobea dute gozo horiek. Pena, pantailaren beste aldetik, ezin ditugula dastatu. Probatu aurretik zeiru iruditzen zaizu, ebakitzen balen badugu eta ikusten badugu, barrutikan nola geratu den. Venga. Seguro kriston itxura daukela. Itxura ona, Bueno. Ni bapo jarriko naiz. Dastatuko dugu? Venga. Dagoenean, bonbon. Oso ondo bikote lan bikaina egin duzue. Armintz, gozatu gazta tartazko kroasanarekin eta esan dugun moduan bapo egin. Baina ez gehiegi erlasatu, orain kajakean ibiltzea tokatzen baita. Txominekin uretara sartu aurretik 3 segundo emango dizkizut digestioa egiteko. 1, 2 eta 3. Nik Tolosakoa izan da, jakinda eta ondarruko kamiseta ekarri dazu. Eman dizu material ona beti. Material ona, ondarruko kamiseta, ibiliko zara arraunean, perfecto horrekan. Bueno, ja, hemen piraua prest, ezta? Hori, hau nire piraua da, piraua itxiba da, nik azkenean segurtasun materiala eta eramateko. Eta zure piraua kasunetan, piraua autoaziable bat izango da, ireki bat, asko errezagoa dena. Hau zuretzako, hau nirea eta hau nirea, zuk atzetik heldu, oso ondo, asatik, eta nik hemendik aurretik, eta eramango dugu, bio. Venga, gozen. Adelante. Txomin, ni nahiko gaztea naiz, baina esan didatenez, duela ja urte batzuk, hemen ura nahiko zikina etortzen zen, ez da? Gaur egun nola dago? Bai, aintzina erreka zen, egia esan da, kloaka bat. Aintzina errekan ezin zen sartu. Gaur egunean, dena aldatu da, lan bikaina egin dute instituzioek, eta gaur egunean garbia dago, ja. Zer gertatzen da orain? Euria. Euria asko egin duela, orduan menditia datorren ura, lokatza ekin datorrela, eta kolorea daukagu. Baina bestela ura gardena da, garbia da. Eseriko naiz? Ez, behin, nik azalduko dizu lehen kanpoan, arraunaren zatiak, bale? Parte grisa eta beltzari deituko diogu pertiga. Eta parte gorriari koiara. Orduan, alde konkaboak beti ura hartuko du, ura jasoko du, bale? Orduan, alde horrek beti nire eskua ura bada, beti ura eramango du. Trukotxo bat, adibidez, arraun hobeto egiteko, alde, irtetzen den aldea beti gora begira egon behar da. Orduan, buelta oso emango digu pertigari, hori da. Eta horrela, arraun egiterako orduan, honek egingo duena da, ur gehiago eramatea. Ur gehiago eramaten da. Beti, uretara sartzen den aldea izango da, koilara. Pertiga, sekula sartzen uretara, bestea direkzioa galtzen dugu. Hori da. Eta orain, piraua itxi baten ere, oso erraza da ibiltzea, baina baitu bere trukoak ere bai, orduan. Gu, esertzen garenean pirauan, askotan ikusten dugu, atez umeak eta nagusiak ere bai, doblatuta horrela. Bai. Posizio zuzena zein da, hainkak, eskilaratxo hauetan, gure alturaren arabera, ipurdia atzera, eta gure gerria zuzen. Da hemen daukagu respaldo bat, eta honek egingo duena da gure gerria ondo eutzi. Eta gero, garrantzitsua sorbaldekin paleatzea. Zergaitik, begiratu, probara begiratzen badugu, askorek egiten badugu, gure gorputz guztia mugitu, uretara jauzi. Uretara jauzi eta gaur ez dugu nahi hori. Ez. Beraz, eskarrik asko teoriaren gatik, orain praktika falta zaigu. Hori, orain sartuko gara uretara. Hortxe. Guazen, gutxika. Eta hortxe, listo. Hortxe. Barre egingo duzue, baina berdin dit. Nik ederki pasa dut pirauan. Eta are hobeto pasatuko dut orain, Bilboren omenezko errezeta sortzen. Bizkaiko hiriburuko opil eder bat egingo dut, La Suiza gozotegiaren tradizioari jarraituz. Beraien gurin opil eta errege uztai ospetsuak gogora ekarriko ditugu. Errosko hau ederki beteko dut 2 kremekin. Batetik, txaramel gozotegian alfajorrak egintugunez, eta hauek karamelu saltza izaten dutenez, nik ere saltza hau sartuko diot erroskoari. Bestetik, patxiz gozotegian gaztatartaz betetako kruasanak egin ditugu, eta gure erroskoari gaztatarta ukitua emango diot. Horretarako,
gaza tarta egin eta esne gainarekin nahasita, krema gozo hau sortuko dut, karamelu saltxaren gainean jartzeko. Bukatzeko, erroskoari gaineko tapa jarri eta ondori botxoko motxiei omenaldia egingo diet. Motxiak arroz irin glutinosoarekin biltzen dira, eta nik irin honekin apainduko dut erroskoa gainetik. Horrela, gaurko eguna gure erroskoa bezain biribila izatea lortuko dugu. Orain bai, gustura noa. Dagoenean, bonbon.